Kaixo, Joseba Beristain naiz, Aretxabaletako automozioko irakaslea, eta erakutsiko dizuegu gaur nola egin olioaren aldaketa bat kotxe bateri. Autoa igogailuan jarriko dugu, eta arazorik gabe altxa daitekeela ziurtatu ondoren, igogailuan altxatu egingo dugu. Kotxearen dokumentazioa topatuko dugu, bertan, azalduko dira, bota beharreko olio kantitatea, erabili beharreko olioa, erabili beharreko filtroa eta desmontatzeko erabili beharreko lanabesak. Olioa jasotzeko depositoa jarriko dugu kotxearen kartarreko depositoa azpian, eta ondoren kartarreko tornilloa, olioaren tornilloa askatuko dugu. Prozesu hau errazagoa izan dadin, komenigarria izaten da motorra pixka bat beroa egotea. Hemen ditugu bi filtro, bat kartutxo bidezko olio filtro bat, eta bestea roskatzen den filtro bat. Kasu honetan, gure olio aldatu behar dugun kotxe honeri, kartutxozko filtroa aldatuko diogu. Olio hau oso kutsakorra da, eta birziklatzeko enpresa batek jasotzen du. Zintxasko giltz bat erabiliz, filtroa lotuko dugu, iztutuko dugu eta askatu egingo dugu. Eta bertako olioa depositoan jasoko dugu. Orain, filtro zaharra bere ontzitik atera, bertan daraman plastikozko euskarria aterako diogu, filtro berriari euskarria jarriko diogu, eta berriro montatuko dugu bere lekuan. Roska bidezko filtro bat baldin bada, olioz igurtziko dugu junta guztia, ez dadin apurtu, sekatu eta apurtu, eta ondoren eskuz iztutuko dugu. 3-4 buelta. Orain filtroa lotuko dugu, hasieran roska denez, eskuz lotuko dugu toperaino, eta gero behar den errebinta jabearekin, iztutuko dugu behar den par de apretera edo. Orain, kartarreko tornilloa berriro jarriko diogu. Kasu honetan, tornillo honek berak darama arandela barnean. Baina tornilloak arandel aske bat baldin bazeraman, arandela berria jarri beharko genioke. Kobrezko arandela bat. Orain kotxeak etxiko dugu, olioa bota ahal izateko. Orain, olioa botako diogu, fabrikanteak agintzen digun motatako olioa, eta hasieran ikusi dugun informazioan markatzen digun kantitatea. Kasu honetan, 4,8 litro. Hau da olioaren nivelaren barilla. Olioaren nivelak minimo eta maksimoa artean egon behar du ongi egoteko. Minimoa marra honek adieraziko luke eta maksimoa marra honek adieraziko luke. Orduan, olio tartea, nivelaren tartea hau da. Kotxea, momentu segundu batzuetan martxan jarriko dugu eta berriro nivela begiratuko diogu.
Pixka bat jetxi baldin bada, berriro kompletatuko dugu lehengo lekura arte. Honekin, jada bukaturik edukiko genuke olioaren aldaketa. Jarraituko ditugun pausu nagusiak hauek izango dira. Autoa igoko dugu, autoaren dokumentazioa eskura edukiko dugu, olio zaharra jasotzeko depositoa karterreko tornilloaren parean jarriko dugu, karterreko tornilloa askatu eta olioa depositora erortzen utziko dugu. Iragazkia kenduko dugu, iragazki berria jarriko diogu, karterreko tornilloa berriro jarriko dugu. Ondoren, autoa jetxi eta dokumentazioa markatutako olio kantitatea botako diogu. Bota diogula ziurtatuko dugu olioa konprobatzeko barila marketan dugula begiratuz.